denboraldi berri bat ekingo dute Gernikako kulturretxetik. Izan ere, bertan antolatuko diren hainbat jarduera eta ikuskizun guztietan Gernikarrekin batera izateko gogo bizia dutela erakutsi dute kulturretxetik. Iraileko hilabetean antzerkia egongo da, adibidez, Desfasando izenarekin La Lulu teatro taldearena. Gema Martinezek, Sol Maguna eta Maribel Salasek emango dituzte erantzukizunak eskitz eta stand-up formatuko komedia ikuskizun zoragarri batetan. Liseo Antxokien izango da irailaren 24ean, arratsaldeko 7:00. 12 eurokoa izango da sarrera. Laguna izanez gero, 9 eurokoa. Segundo Ola eta Musika Eskolak kontzertu divertigarri eta parte hartzaile batean aurkeztu dituzte eskolan jotzen ikas daitezken musika tresnak. Klarinetea, akordeoia, flauta, txistua, biolina, gitarra, saxoa, pianoa eta bar. Bestalde, familia jarduerak ere egongo dira liburutegian, Paristik natorren artista bat naiz ni izenburuarekin. Uda liburutegia ere irailaren 24ean, arratsaldeko 6:00 7:00 doanekoa izango da, eta aforoa mugatua denez, beharrezkoa da aldez aurretik liburutegian izena ematea. Erakusketak aldiz, Pospolo kutxa japoniarraren ilustrazioak egongo dira, adibidez kulturretxean, irailaren 24tik urriaren 13. Gernikara, herri baten aldarrikapena artekalean egongo da irailaren 18tik irailaren 30, eta urrian Kukai, Eneko Sagardoi eta Miren Gaztañaga, Glu-Glu, bertso saioak, zinekluba, hainbat kultura ekitaldi egingo dira Gernikan. Apuntatu, gozatu nahi baduzu.